Kaixo, izan Zabaleko eta Zumaiko ume guztiei, gaur ere beste saio bat prestatuko dizuegu, eta hemen gaude. Bueno, hasteko gogoratuko gea, aurreko astean ze ikusi genuen, ze bideotxo prestatu genuen. Prestatu genuen Jesus txikia zanean. Amatxok erakutsi ziola Mariak, hitz egiten, ibiltzen, otoitz egiten, errespetatzen. Eta Jose arotza zala eta erakutsi ziola bere lanbidea. Hola, hasi zan Jesus txikitatik handira, eta guain ikusiko dugu Jesus pixkat heldu osanean zer gertatu zen. Bueno, itxasok esan duen bezala, lehengo astean ikusi genuen ez, Jesus txikia zanen. Gogoratzen zazten un bizi zen? Gogoratzen altzazte, baten bat gogoratzen alda. Nazareten bizi zen, bai? Bueno, horri gara zituen 33 urte, bai? Itxasok esan duen bezala, beramagatik ikasizun, errezatzen, otoitz egiten, bai, hitz egiten, oinez, jarraituzun otoitz egiten, eta bere eginkizuna prestatzen. Badakizu ezein zan bere eginkizuna? Zertarako bialduzun jainkoa honea? Badakizue? Agian zue guaindikan ez dakizue, Baina, jainkoaren maitasuna adierazteko guztioi. Eta hori izan, Jesusek zabaldu bertzuena lurrean, gure artean, bai? Guk ere berdina egin behar dugu. Gogoratzen zazte, beti esaten dugu hori, ez da? Guk ere danak maitatu behar ditugula, eta hori adierazu behar dugula, eta jainkoa ere maitatu egin behar dugula. Nola aldugu jainkoa maitatu? Baten bat gogoratzen da? Otoitz egiten, alga jarri berekin harremanetan. Otoitz egitea beti esaten duen bezala, ez du nahi esan errezatu. Baizik, berekin hitzein. Eguneko gauzak kontatu, gaur egun hona izan dut, edo gaur nire lagunakin azerratu egin naiz. Hori dana da, jainkoarekin harremanetan otoitz egitea ere hitz egitea. Guk ere lan txori dakagu hemen. Hortarako bakarrekan nahiko dira 5 minutu egunean. Adibidez, oira juten gehiazenean, 5 minutu begiak itxi eta pentsatu, eta jainkoarekin hitzein. Eta hortarako, aitaren erakutziko jau egiten, ez da? Zeiru hitzen. Erakutziko dizuegu, otoitz txiki bat. Eta hortarako, aitaren egingo dugu. Askotan, Eliza juten zaztenan igandetan, ikusten dezue batzutan, hola, eskuekin gauzak egiten ditugula, ez da? Hori erakutziko dizuegu. Bai? Venga, 1, 2, eta 3. Aitaren, Semearen, eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Ikusi dezue, gurutze bat egiten dugula. Bai? Egiten du lebezik kopetian, aitaren, geho geizten dugu, estomagua petxoen aspira, bai? Bihotza, baina bihotzak igual gehiago bihotzak geho, ez? Bai, kopetian, orduan, petxoa bihotzana esoen bezala, baina menbeian, Semearen, eta gero, Espiritu Santuaren izenean, amen. Bai? Ea zuek ere etxean egiten dezuen. Eta guain itxasok ze eskulan ekartzen digun. Aste hontako eskulana oso erresa da. Berez, otoitz egiteko momentuan, Jesusei eta jainkoari hitz egiteko ni prentsatu dut, borobil batian, Jesusen izena jarri dut, eta inberdezuena da, apaindu eta otoitziteko momentuan, Jesus zuen ohe aldamenean, helenek esan du otoitziteko ohera jun baino lehen, almohadan aldamenean jarri, eta honei begiratzen edo begiak itxita, bere izenaz pentsatzen, jun otoitzitea. Orduan da borobil bat, Jesusen izena jarri, eta alde zuen margotu, nahi dezuen bezala, nahi dezuen koloriakin. Nik grisan egin dut, baina zuek indezakezue, nahi dezuen koloriak. Hau izango litzateke, aste hontako eskulana. Ea zuen otoitzak nola juten dian, eta ea egunero Jesusekin hitz egiten dezuen. Gogoratzen naiz, dakau altaretxo bat, egin genduna hasieran, eta han, naztuta espanago, jainkoa ipintze gendun. Orduan baita ere, Jesus ipinileiki aldamenean, eta hortzen dakau, presente, gogoratzegean ian, aldetzuen ian, hor dago.
Bai, altare hortan ere kandelatxo bat. Kandelare badakau, bai, ez? Orain gogoratu naiz, eta hori ere aprobetxatu dezakegu, Bueno, gaina abesti bat ingo deu. Ja. Itxaso ja zu agur esaten, baina ez, abestu ingo deu, bai? Bueno, lekuan kantatu gendun, hori da. edeizan? Bale, nik badut lagun bat. Bale, oso ondo. Venga, 1, 2 eta 3. nik badut lagun bat maite nauena, maite nauena, maite nauena. Nik badut lagun bat maite nauena, izena du Jesus. Eta berak esaten du, aita dela jainkoa. Eta berak esaten du, aita dela jainkoa. Nik badut lagun bat maite nauena, maite nauena, maite nauena. Nik badut lagun bat maite nauena, izena du Jesus. Eta berak esaten du, aita dela jainkoa. Eta berak esaten du, aita dela jainkoa. Bueno, hau izan da gure aste hontako katekesia, eta, datorren astean ere egoerak adierazten duela jarraitu behar dugula, así que hola xen ikusiko gara berriro ere. Besarkada bada, noi, Hori da, musu. Agur.